egun denoi, nahi pixkat tokatuko izaitena da, Euskal Herrira ekartzea pixkat eztabaida, sindikalgintzak ze papera jokatu duen eta bereziki, labek ze papera jokatu duen, ez? Nik uste denon jabetzen gehala eta ukaizina dela azken aldi edo azken urte hauetan aldaketa oso sakonak bizi izan ditugula, batetik egoera ekonomikoari erreparatzen badiogu eta nagusiki hemen horretan zentratzen nahi geha, baina baita ere egoera politikoari erreparatzen balin badio gure. Eta horrek, gurea bezalako sindikatu bati, kontrabotereko sindikatu moduan bere burua definitzen duen sindikatu bati, edo sindikatu soziopolitiko bezala bere burua definitzen duen sindikatu bati, egia da, erronka eta galdera berriak ezartzen dizkiola, ez? Eta bi egun hauetatik batez ere ateako geha, erronkaz beteta eta galderaz beteta, ez? Horregatik, pixkat erronka horiei heldu nahi izateko antolatu edo eztabaidatzen, pixkat berpentsatzen izeneko jardunaldi hauek, baina nik igual pixkat nahiko nukena da kontestualizatzea eztabaida honi zergatik heltzen diogun eta batez baita ere ze baldintzatan heltzen diogun, ez? Eta hori pixkat hobeto ulertzeko igual, garrantzitsua da pixkat atzera begirada bat itea, eta atzera begirada hortan, epemuga, azken 25 urteetan jarri dugu, baina lasai ez gala luzatuko azken 25 urteetan gertatu dana azaltzen, baizik eta olako inflexio puntu nagusienak zintzun dien azpimarratzea oso gainetik balin badare, ez? Esan dakoa, ez? Hobe ulertzeko zerk ekarri gaitun edo nola izan dan posible, bi egun hauetan hemen ikenahian eztabaida hauei ekitea, eta batez ere aurrera begira erronka hauei heldu ahal izatea, ez? Batetik, hor, 1990-2008 tarte horretan, bi momentu daude, inflexio puntu bezala azpimarratu nahiko genituzkenak eta garrantzi berezia eman nahi diogunak. Batetik, 90. hamarkadara iristen geha, langile mugimenduan egoera nahiko egonkortuta zegola, horre funtzionatzen zuen Komisiones UGT ELA aliantza sindikalak, beraiek industria birmoldaketa rekonbertsio garaietan elkarlan bat izan zuten, eta elkarlan horren ondorioz gaina, sistema ekonomiko menperatzaia egonkortzen lagundu zuten, ez? Eta baita ere lagundu zuten, sistema ekonomiko hori egonkortzen, sindikatu eta patronalan arteko parte hartze instituzionalerako organoak, horre garai horietan sortu zianak, eta garai horretan funtzionamenduan sartu zianak, ez? Egia da, hasiera batean, bakizue izan dela jaiozanetik azitzen jundan sindikatu bat, eta garai hortan pixka bat gauzak aldatzen hasten dira, lab ere indartzen hasten dalako, eta beste alternatiba baten beharra, eta beste diskurtso bat, eta behar batzuk, mahai gainean jartzen hasten dielako, sindikatuan indartzeakin batea, ez? Eta horri gehitu zitzaion ere, garai hortan komisionesek ere bazula interes espezifiko bat, nola baitu jeteren gandik aldentzeko, eta horrek ekarrizun inflexio puntu garrantzitsu bat izan zen, 93. urtean, ELA-LAB eta komisionesen artean, egon zan, elkarlana ez dugu esango zezun aurrera bide haundirik izan, baina bai testu aman komun bat adostu zala, eta hor, batez ere, garrantzitsua izan zen, Euskal Esparru sozioekonomikoan aitortza bat eman zala. Hori Madridetik mozu zuten, komisionesek berregokitu zen, baina horrek bai ekarrizun ELA eta LAB-en gerturatze bat. Horrek bai ekarrizun aurretik zetorren, lehen esan deten, irura aliantza hoi, komisiones UGT-ELA, hor pixka eta apurketa edo pitzadura batzuk ematen hastea, eta bi sindikatu abertzaleen arteko gerturatze bat, ez? Eta hor batez aipatzekoa da, 1994ean buruturiko greba eta gero otsailean 19 lan harremanetarako Euskal Esparruaren eta babes sozialerako Euskal Esparruaren aldarrikapena, eta badakigu orduztik honea, fase desberdinak izan diala bi sindikatuen arteko harremanetan, baina horrek ere, edo garai hortan indako adierazpen horrek ere, bere momentuan Lizarragaraziko prozesuan garrantzi berezi bat izan zuen, eta horrek, bai markatu du nolabait, urrengo urteetan, Euskal Herrian sindikalgintzatik emandako erantzuna, ez? Nafarroara juten balin bada errealitatea desberdina da, Nafarroan azkenean gehiengo sindikala komisiones eta UGT-ek osatze dute, eta gainea, Nafarroan emandan
berezitasun edo Nafarroako errealitatea izan da, bi sindikatu horiek bazterketan, beste bi sindikatuekiko, sindikatu abertzaleokiko bazterketan oinarritu izan dutela beraien eredua, ez? Eta Nafarroan, 85ean akordio interprofesional bat sinatu zuten, hori izan da, gure bazterketan oinarri, eta orduztik honea, Nafarroan funtzionatu izan duen eredua, izan da, elkarrizketa sozialana, konzertazio sozialan eredua, eta guzti hori, diru publikoz ondo hornituta, eta, bi sindikatu hauek, azkeneko garaiotan oso nabarmen ikusten nahi gan bezala, bilakatu izan dira, erregimenan sostengatzaile garrantzitsu bat, ez? Eta gero ere, epe tarte hortan, eta ez naiz luzatuko, gaur ez digulako sakontzeko denboraik ematen, baina emantzan beste momentu garrantzitsu bat, edo bai izan zen, 2000 urtean, LAB lehenengo sindikatu nazionala bilakatu zala, Ipar Euskal Herrian sortu ginela, eta hor ere egia esan, bazterketa sindikal bat pairatu izan degula, naiz eta azkeneko urteetan pixkanaka badare gauza batzuk badoazen aldatzen. Eta gero iristen geha, horre pixkalaro 2008 inflexio puntu garrantzitsu horiek, gero iristen geha 2008an, 2008an guk kongresua burutu genuen, udaberrian, bai? Eta guk orduako nik uste badala garrantzitsua kontutan izatea atzo ere aipatu zen, ez? Gaur egun bizitzen aigan prekarizazio prozesu hau ez da hasten 2008ko krisiakin. Atzetik datorrena da eta erabaki estruktural batzuen ondorio da. Guk egia da eta gero ere bateratzen da, ez? Ze zailtasuna ditugun prekarizazio orokor horri irtenbideak emateko. Egia da guia da 2008ko kongresuan, bai esaten genula egoera soziala iraultzeko, sindikalgintzan gauza asko aldatu hartziela, nolabait baginela kostiente, eztabaida berriei ekin bar geniela, baginela kostiente horre ematen izan prekarizazio prozesu orokor hortan, jada urte horietan ematen izan aberastasun banaketa geroz eta desorekatuagoan aurrean, bestelako alternatiba batzuk eskaini bar genitula. Kontutan izan iristen gehala kongresu hortara, gu sindikatuan jabai ariketa bat ina genula, prekarietateai aurreitea gure lehentasuna izango zala. Sindikatuan ariketa bat inda genula, ez genitula akordioak sinatuko, eta ez geniela akordioi bide emango, prekaritatean elementua jasotzen ez bazan. Nik uste, zuetako asko gogoratuko zeatela, horrek sortzen zitula, gurean ere, nola baiteko kontraesanak, ezin egonak, eta guk askotan goatzen du sindikatuan, prekaritatean, prekariateta zuten lantokien zerrenda iten hasi, horietan, pixkat bestelako ekintza sindikal bat burutu alizateko, eta batean, prekarietateik gabeko enpresak bilakatu ziren denak, hor zailtasunak horrekiteko. Baina gu bai ja, 2008 hortan, bagento zen ja gogoeta ibilbide batetik, ez? Zer gertatzen da, 2007an lertu zan, eta 2008tik gaur daño, iraundun krisi honetan, ukaezina dela, krisi horrek gure agenda sindikala goitik behera baldintzatu dula, eta hainbat eztabaida atzeratu, oztopatu, mugatu, egin ditula, bai. Ezin dugu gaztu, erreforma eta murrizketa sakonak bat eta bestean atzetik inposatu zaizkigula, ezin dugu gaztu, ez Gasteiz, ez Iruñako gobernuek ez dutela bestelako politika publikorik egin, hemen bestelako eredu bat ezartzeko. Eta, nik uste urte hauetan gertatu dana, denok oso ondo ezautze zuela, ez? Azken batean, lan eskubideen murrizketa izugarria izan da, horrek ekarri duna langabezian igoera bat, horrek ekarri duna prekarizazioa asko areagotzea, horrek ekarri duna azkenean pobretze bat, babes soziala ez da nahikoa izan inundik inoa, sektore publikoa ahultzen junda, nik uste gauza guzti hori denak denok ezautzen dituzuela, ez? Eta batez ere, izan dana da, krisia aitzeki paregabea kapitalantzat, eraldaketa politiko, sozial eta ekonomikoan sakontzeko, lehen esandakoa, hau ez datorrelako 2008tik honea, baizik eta atzetik datorren tendentzia bada, eta neurri guzti hauek ez die koiuntura bati erantzuteko neurriak. Askotan saldu izan digute momentu puntual batetik, ateratzeko momentu puntual bati erantzuteko beharrezkoa ziala olako austeritate politikak, beharrezkoa ziala olako neurriak, eta hoi ez da hola. Osea, nik uste ibilbide hoi, eta horretaz kontziente izatea eta jabetzea sekulako garrantzia daukala, ez? Ez da guain urte txar batzuk pasako ditugula, temendik ekiz urtera hobeto egongo gehala. Errealitate hau, zoritxarrez, gelditzeko etorri dalako.
Eta guk bai, errealitate hau izanik ere nik uste bai esan dezakegula Euskal Herri bezala eta Euskal Herritik krisiari erantzunean, agenda propio batekin erantzun diogula krisiari, herri bezala erantzuteko gaitasuna eukidegula, eta baita ere, erantzun hortan, LAB protagonista zuzena izan dela, ez? Protagonista zuzena, hainbat greba eta mobilizazio burutu ditugulako, batzutan beste sindikatuekin eta eragileekin elkarlanean, beste batzutan bakarrik, baina, orokorrean nik usteet, mandako erantzunetan, eta ez bakarrik erantzunetan, baizik eta alternatiba nolabait eraikitze saiatze horretan, LAB beti hor presente ondala, ez? Presente egon da gure sindikatua kalean erantzuterako momentuan, eta hor, batez ere aipatzekoa da 2009ko greba, bertan, izan zen krisi testuinguru hontako lehenengo greba, eta bertan salatzen genuna izan zen, egoera hontara erabaki politikoek ekarri gaituztela, eta politika publikoiek, erabaki politikoiek aldatu bitartean, egoeratik edo egoera honi buelta ematea ezinezkoa izango zala, ez? Eta zoritxarrez, hori da denborak erakutsi duna, bai? Eta gero igual, ondoren 6 greba burutu ditugu denera, gehienak egia da erantzunezkoak izan diala, egia da urte hauetan gehien bat kolpea jaso erantzun dinamika horretan egon gehala, baina nik bai usteet azpimarratzekoa dela ere momentuz azken greba orokorra izan dana eta da 2013ko maiatzan 30koa. Azpimarratzekoa da, ze greba hoi klabe ofentsiboetan izan zala esan dezakegu, greba horrekin hasiera eman zitzaion karta sozialaren dinamika edo prozesu osoari, eta greba hoi bai izan zala, nolabait esateko, eraikuntza sozial terminoetan, ez? Eztan mugatzen, jasotako erasoan aurrean erantzutera. Eta, egon geha kalean, eta egon geha ere lanzentroetan, ez? Lanzentroetan, borrokatzen eta erantzun artikulatzen. Egia esan, esaten dugu prekarizazio prozesua atzeti datorren gauza badala, baina egia da urte hauetan bizitu izan ditugun erreformaen ondorioz, erreforma guzti horiek langile eta sindikatuei botereak entzeko indako erreformak izan diala, eta sekulako erasoa izan diala, eta gure defentsa kolektiborako bitartekoak erabat indargabetuak edo erabat ahulduak eta erabat baldintzatuak gelditu diala, ez? Erabateko desoreka ematen da, batez 2012ko lan erreforma eta gero, erabateko desoreka patronalaren mesedetan, egia da, orekarik ez dugula ezautu, azkeneko urteetan ere ez ginela egoera orekatu batean kapitala langile klasea, beti egon da, nolabaiteko desoreka kapitalaren mesedetan, baina orain guaia izan da, orain arteko apurra, oreka apurra erabat apurtu duna, ez? Orduan, horrek ekarri duna azken batean, alde enpresarialari lan harremanak desarautzen joateko iaia erabateko alde bakartasuna, iaia nahi duen moduan desarautzeko eta desantolatzeko ahalmena, eta hori zertarako, ez? Azkenean, enplegua, soldatak, lan baldintzak erasotuz, lankostuen murrizketaren bidetik, berein irabazi margenak bilatzeko edo mantentzeko bide erreza hor bilatu dutelako, ez? Horrek guztiz baldintzatzen du gure ekintza sindikala. Eta testuinguru hortan, gure lehentasunak batez ere enpleguari, lan baldintzei eta soldatari eustea izan da. Egia da, ematen nahi dan prekarizazio prozesutik motza iruditu aldala. Hemen ere atera da, ez? Baskotan, prekarizazio prozesuan aurrean pasibitate jarrerak ere egon diela, baina nik uste kontestualizatu behar dugula eta ulertu behar dela ze fasetan emandan erantzun noiz, ze fasetan eta ATC erasoen aurrean aurkitu gehan, eta hor bai ondan nolabaiteko, ez? Hori bai izan dela borroka resistentzialista eta hori bai izan dela mantentzeko borroka, baina horrek ez du zanai borroka horri balioak kendu behar zaionik borroka horrek garrantzirik ez daukanik. Zegia esan, hori ez balitz izan, baldintza edo goera asko zokarragoetan egongo ginelako, ez? Eta gero, gure lehentasunetako bat izan da ere negoziazio kolektiborako marko propio baten aldeko aldarrikapena eta eredu propio baten aldeko aldarrikapena. Ezin dugu ahaztu da, gurean ez da hola ahalmen legegilerik lan harremanak bertan arautzeko,
azkeneko reforma bitarte negoziazio kolektiboak hor nolabait jokatu izan du paper bat, lan baldintzen soldaten eusteko, prekarizazio prozesui nolabaiteko muga jartzeko. Egia da, negoziazio kolektiboan inguruan ere sindikatuan aurretik, baginela eztabaidatzen, ze mugak zituen eta gainditu behar gendula joku arau edo marko hori gainditu behar gendula nolabait, baina, bagenun nolabaiteko tresna bat, ez? Eta tresna hori, auzitan dago gaur egun, batetik, lehentasuna ematen dalako, bai estatuko hitzarmenei, baina bereziki enpresako negoziaketei horre ditun ondorio guztiekin, horrek langileen zatiketan, langileen individualizazioan areagotze bat dakar, horrek ere ekartzen duna da Euskal Herriko langileen gehiengoak negoziaketa kolektiborako inolako aukerarik ez edukitzea, eta Madrileko hitzarmenen menpe egotea, edo estatuko baldintzen menpe egotea, denok dakigunean baldintza askoz kaskarragoa diala, eta horrek ekartzen du azkenean baldintzako kertzea, eta gero ere, balioa, negoziazio kolektiboa tresna bezala okan balioa geroz eta mugatuagoa da. Geroz eta zailtasun gehiago, edo iaia ezinezko egiten dulako bizitzen nahigan prekarizazio prozesuei aurre egitea. Negoziazio kolektiboa bere horretan, borroka bat da, lan erreformaren ondorioik bortitzenak indargabetzea edo neutralizatzea, eta borroka bat da, adostutako apur hori, alde bakarrez, enpresariek ez dutela beteko bermatzea, eta hori da momentu honetan hor daukagun aukera, edo horregatik esaten dugu balioa mugatuta daukala, ez? Eta, testu inguru honetan, edo gure eskubideen defentsarako bitartekorik gabe uzten gaituzten bitartean, badao, ez? Egia da, askotan sindikalgintzan auzitan jarri nahi izaten dela, eraginkortasunik eza, eta ez dakiz zer, baina, batez kapitalan aldetik, eta baita ere, gobernuen aldetik, sindikalgintza eredu jakin bat bultzatu nahi da, eta sindikalgintzai aitortu nahi zaion, zeregin bakarra da, elkarrizketa sozial antzuetan parte hartzea, ez? Elkarrizketa sozial antzuetan parte hartzea, esaten dugu, bertan, langabezia, prekaritatea, edatu duten erabaki politikoak inolaz auzitan jartzeko asmorik ez da olako, azkenean antzerki hutsa dien mailak dealako, eta, balio duten bakarra da, dagokion gobernuai edo patronalari zilegiztatzeko, aurpegia zuritzeko, aurpegia salbatzeko, ez? Ez dia inolaz ere elkarrizketa markoiek, gaur egun elkarrizketa soziala deitzen dien markoiek, ez dia inolaz ere itun sozialerako marko bat. Ez die indar korrelazioen arabera emaitza batzuk lortzea posibilitatze duten marko bat, ez? Eta nik uste hori ere badala garrantzitsua ulertzea eta jakitea. Lehen esan dut, patronalari gustatzen zaion eredu sindikala hoi da, eta gobernuei gustatzen zaien eredu sindikalare hoi da. Eta Nafarroa da horren adibide bat. Nafarroan aspalditik funtzionatzen du elkarrizketa sozialak. Nafarroan hitzarmenak gehienak EAN ez bezala negoziatuta daude, patronalak eskaintzen digun aukera mugatu horietan edo patronala nahi ditun parametroetan, baina emaitzak hor daude, langileen egoerari begiratzen balin badiogu, ezin dugu esan, konzertazio dinamika horrek, bertako langileen egoera hobea izatea ekarri dunik. Osea, igual kontrakoa eta guzti, ez? Osea, orduan nik uste horrek daukagula hain adibide gertukoak erakusten digula bizkat horren muga eta horrek lagundu beharko ligukela sindikatuak horren aurrean daukan jarrera ulertzen, ez? Eta, hori da esaten dugunean patronalan gustoko eredua dela, hori da erakusten duna, azken egun hauetan ezagutu dezue, Confebasken asmoak zeintzuk ziren, eta lan mundutik kanpoa gelditzekoa, guk askotan, gure borroken mugen jabe gara, baina baitaren ikustet ulertu behar degula gure borrokak mina eta asko egiten duten seinale dela Confebaskek orako erabaki bat hartu nahi izatea. Eta EAen, testu inguru hortan, alare, Gasteizko gobernuak erabaki du elkarrizketa soziala martxan jartzea. Guztiz antidemokratikoa dan mai bat martxan jartzea, ze gaina bertan eserita daudenak die gutxiengoa ordezkatze duten sindikatuak, ez? Guk sindikatu bezala ez dugu ukatzen eztabaidan beharra. Guk ukatzen duguna da, markoien funtzioa zein dan eta markoie zertarako. Guk eztabaidan beharra, osea, hemen ikusten nahi ga, errealitatea zein dan, eta gaina proposamenak inditugu hortarako.
Baina guk ukatzen duguna da hori, ez, lehen esan dakoa. Marko horiek azken batean diala benetako eztabaidak saiesteko eta hor parte hartzea. Piskat, aipatutako lerro nagusienakin, piskat guain arte indakoan balantzea, ez? Balantzea edo ondorio nagusinak. Bueno, egon geha kalean, egon geha lantokitan, borrokatu dugu. Bueno, esan dezakegu enbatari eutxi diogula, baina egia da, sistema kapitalistak botadun erasoak, lan harremanen desregulazioa ematen nahi dela, babes soziala suntxitzen nahi dela, hori uka ezina da, ez? Aurrerapen bat edo aurrera pauso bat ematen nahi dela sistema kapitalista, baina bai esan dezakegu enbatari eutxi diogula, ze bestela, gure borrokari esker izango ez balitz, guaindik ere, baldintza askoz kaskarragoetan izango ginen lehen esan bezala, ez? Eta borroka hau, balio itzela izan du eta borroka hau ezinbestekoa izan da, gure herrian eredu sozial, ekonomiko eta berri baten alde, berri bat behar dela eztabaida hori nagusitzeko eta horren aldeko gehiengoak artikulatzeko. Borroka hau ez balitzeman, gaur egun ez ginen ongo, eztabaida plan horietan, ez? Baina egia da ere, ezin dugula autokonplazienteak izan. Eta gu ez gehala autokonplazienteak izateko jaio, eta egia da, ez? Hauteskunde sindikalen emaitzak ere hor daude, sindikatua ondo atera da, baina ezin duguna da ukatu borroka honen topeak ere agerian daudela, eta borroka honek ere bere mugak ditula, eta lehen esan dakoa, azkenean, desregulazioa ematen nahi dela, eta langilearen, jendartearen, gehiengoaren egoera nahiko larria dela, ez? Eta orduan, zer da gertatu zaiguna? Erantzun txukuna eman dugu, baina egia da, erantzunetik erantzunera, burua altxatzeko astirik ez dugula izan, lehen esan dakoa, kolpea jaso erantzun dinamika hortan egon geha, eta batzutan, kostaintza egu benetan inposatu zaizkigun aldaketa estrukturalen jabe izatea. Benetan konturatzea, zer dan, erreforma bakoitzaren atzean dagona, eta horrek zer realitatetan jartzen gaitun. Kostaintza egu, inbar genuen borroka batean sartuta egon geha, baina, erasoan tamaina, pixkat orain ez, perspektiba gehiagorekin edo perspektiba pixkatekin azertu beharko dugu. Eta horrek ekarri duna da, ez gehala gai izan, erasoaren tamainako estrategia zehatz bat martxan jartzeko, ez? Eta baita ere, topeak agerikoa dira, guke langileen, jendartearen gehiengoaren interesak defenditzeko erabili ditugun borroka moldeak betidanikoak izan dielako, ezagutzen ditugunak, orain arte gutxi edo gehiago funtzionatu izan dutenak, eta horre onga, gu beti gure negoziazio kolektiboa, gure greba, gure sail sindikalak esparru zehatz batetan balio handia daukatenak, baina hainbat eta hainbat langile hortik kanpoa gelditzen dianak, horre eukitugu betiko metodoak, ez? Eta, errealitate badana da, ez da lan nahikoa. Ez da lan nahikoa, ze horrekin ez geha iristen langilego osoaren gana. Eta orduan zer gertatzen nahi da, eta nik uste hori dela hausnarketarako elementu nagusia, eta horre kontutan euki behar degula, geroz eta gehiago dala, planteatzen deun alternatibarekin, edo proposatzen dugun eredu berri horren alde dagona, jendea horren alde dagona geroz eta gehiago da, baina egia da ere, hainbat eta hainbat jendek, eta geroz eta gehiagok, sindikatua edo sindikalgintza ez dutela eztabaida horretan edo bide horretan bitarteko eraginkor bezala ikusten. Ez dutela, bereien egunerokotasunea irtenbidea emateko bitarteko moduan ikusten. Eta horrek, nik uste, eman barko gaitu, gogoeta sakon ontara, ez? Eta hori da, azken batean, kapitalismoan garaipen itzel bat, azkenean langileen klasean zatiketak, emandan fragmentazioak, horrek ekarri duna da, geroz eta gehiago izatea, ohiko sindikalgintzan identifikatuak sentitzen ez dienak, ez? Piskat, guzti hau esan da, hemendik aurrea zer, edo gaur egungo testu inguruak, zer agenda sindikal eskatzen duen, ez? Baina da, eman dien aldaketa estrukturalak hain handiak izanik, eta langileengan, jendartean gehiengoan dituzten ondoriak hain larriak izanik, behar degula, eta gaina ondoriak hain larriak, eta baita ere ezin deguna ahaztu da, eta hau ere atzo pixka atatea zan,
neoliberalismoan bilakaerak azkenean eredu produktiboan ere aldaketak izan ditula. Paradigma sozial eta ekonomiko berri bat ezartzen dula, atzo atera zan azpikontratazioan fenomenoa, sekulako garrantzia daukana, internazionalizazioa, hor badao beste eztabaida esparru oso bat, zer nolako eredu produktiboa dan behar deguna eta produktibo, reproduktibo, atzo ere, zaintza zitzen genuen bat kontutan, hor ere badago beste eztabaida bat, baina ezin dana da, beste aldera begiratu emandien aldaketen aurrean. Osea, emandia aldaketak eta orain artekoak ez du balio, ez? Ordu, testuinguru hontan gure helburua bai dala, era bat zatituta daon langileengoantzat erreferentzia bilakatzea, alternatiba errealak eskaintzeko gaitasuna izatea. Hortarako, klaro, eskaintza argiak egitea beharrezkoa da, baina, egia da ere, zer borrokatuko dugun bezain garrantzitsua dela, nola borrokatuko dugun. Ze asko eragiten diogu buruari, zer eta hor sekulako teorizazioak ite ditugu, txukunagoak edo ez izale izkenak, hobetu leizkenak bai ez, baina gero nola hortan, eta hori nola, estrategia horiek nola implementatu, eskaintza horiek, zer borroka molde, nola antolatuko gehan, hor, gelditzen geha askotan nahikoan kamotz, ez? Eta hor, ditugu sekulako galdera pila, nola iristen gehan, erabat atomizatuta daon, eta askotan elkarren artean interes kontrajarriak izango bailiran funtzionatzeuten langileen errealitate desberdin horietara, eta, hori izango da pixkat, hemendik aurrea daukagun erronka, ez? Horregatik, nik uste egun hauetako garrantzitsuena bai da jabetzea zer erronka daukagun, baina baita ere bada garrantzitsua geldialdi bat itxeko denbora bat hartu degula, sakonki pentsatzeko denbora bat hartu degula, eta honek eramaten gaitu, hori ez, pixkat, paroi batin, kostiente izan, zer erronka ditugun, eta baita ere kostiente izan, emaitza inmediatorik ez da hola. Egun batetik bestea emaitzak izango duen borrokarik ez da hola, eta prozesu bat izango dela kostiente izan, eta gu prozesu horri, 2007ko kongresuan jarri diogu referentzia, baina baita ere esan dezakegu, gure txikitasunetik eta apaltasun osoz, baina nik uste ere komeni dela azpimarratzea gu jada, sindikatuan gure imaginarioan, bagabiltzala norabide horretan lanean, ez? Gutxi. Bai, gutxi. Ja bagaudela... Bai, ja bagaudela pixkat perspektiba hortan, ez? Zergatik, batetik, ekintza sindikala indartzeko erabaki hartu dugulako, zesan nahi du honek, ez gehala mugatzen gaur egun negoziazio kolektiboak eskaintze dizkigun joku arau mugatuetara, osea, hortik ezinezkoa dalako, ja le podemos dar a la I+D, eta asmatu ez dakizen formula eta ez dakizen bat ez dakizer, baina hortik ezinezkoa dalako prekarizazio prozesu honi topeak jartzea, hor erabaki bat hartu dugu, ez gehala mugatuko negoziazio kolektiboa, ekintza sindikala zabaldu inbardala, eta hor, inbar duguna da, eskaintza argitu lehen esan bezala, eta baita ere, nola implementatuko deun edo. Eta eskaintza hortan, guk askotan hitziten dugu, enpleguan, defentsa, soziala, emakume eta gizonen arteko aukera berdintasuna, soldatak, baina gero, ez dugu hori xehetzen, kolektibo, zehatzen, errealitaten eta beharren arabera. Askotan diskurtso orokorra ditugu, eta ondo da, eta hemen ere atera da, nola asmatzen dugun diskurso estrategikoa dana, baina eguneroko arazoetan jendeak dituguna zehatzen, ez? Eta hor badaukagu erronka potolo bat. Eta gero nik uste, baita ere, ezin duguna da alde batea utzi ez gaudela lan arazo baten aurrean, osea, arazo politiko baten aurrean gaudela, erabaki politikoek ekarri gaituztela egoera hontara, eta horrek eskatzen duna da, gure izaera soziopolitikoan areagotzea eta interpelazio politikoan areagotzea. Zerabaki politiko gabe, oso nekeza izango dalako egungo egoera buelta ematea. Eta zentzu hortan, azpimarratu nahi dut, karta sozialak daukan garrantzia, ez? Karta sozialean azkenean, gehiengo sindikala eta hainbat eragile gaude bertan, mobilizaziorako tresna bat izan nahi du, datorren asteko manifa aipatzea, eta denak juteko gonbitea, baina baita ere, tresna bada karta bada interpelazio politikorako tresna bat, ez? Eta balioi bai dauka. Eta azken batean baita ere bada, prozesu politikoan ardatz soziala txertatzeko tresna bat, bai?
Orduan, bueno, pixkat ikusteana osagarritzen degula lan zentroetan eta kalean iten deun borroka. Eta ja, ze denbora gehiago ez dituzten igorrek. Osongi,